Joan den urtean esate zuten mugak bultzatu ziala Jauseko lehia hontan eta bar, eta bertan egon zan ekaitzen konstantzi horrekin, non jendeak igerian mugak bultzatu zituen bai lehiatzean eta bai lehiatu gabe ere surfaldi libretan. Aurten berriz esate zuten, pertsonaia berdinak konfirmatzen zuten, oraingoan ere berriro mugak harago bultzatu izan diala. Ez da ohizkona, izan ere aurtengo txapelketai gogorrena izan da, inongo dudai gabe. Begiratu besteik ez dago bajen listatua. Eta bajetan egon ez dianak ere, arnaz estuka ikusi izan ditugu, belaunak helduaz, ulertzean, lixerituz gertatutako astindu guzti hori. Azken finen dana konturatu dira, nazara ez dela inolako bestelako erronka bat gehiago. Itxasaldi oso nahiko garbila baldintza oso oparokin, non igerikako aukera asko uste zituzten, eta horretxegatik burutu zuten lehendabiziko txanpa hortan, 20 nahi zuzen ere asteartien munduko txapelketa proba hura. Bertan jardun ginen erreskate lanetan. Zorionez, 20an amaitu zuten lehiaketa guztia, eta horrek aukera uste zigun, gu geure asetzeko. Eta honena izan zen hori, bigarren replika hori ere, puntu bat handixeagoa zala, intensoago. Ekipoa egin nuen hawaiar batekin, hawaien ez zautu nuen Francisco Porcelakin, beste ero bat dela eta eskarmentu handikoa. Nere olatua aiatu zelakoan neon, atzarritardanak izena handiak hasi zian marruak, "Gau hasi, hau de kriston olatu, eguneko olatua!" Eta igerin hazen nindun da, eni lortu olatura sartzea. Buelta eman ninduanen, beste hainbeste baino handiagoku zitzatorren atzetik, eta justu egin zuzen ere, piko guztia arrotuan, eta justu nire buru gainen eintzun estanda. Bizkarra entzun goiti beraino baina hola brrak mugitzen, kiropratiko naturala tokatu zitzaian opari, eta aldi berian sentitzen sekula sentitu ez deten intentsitateko astindua. Barrena eraman ninduen sekulakoa bailan, estanda horrek eta barrena eramatea hainbesteko velozia abailan, ezin deskonprimitzeko, konpentsatzeko beteik eman, eta tinpanoak lertu zizkin, eta horrek iparra galdu erazizin. Txaleko puzgailua ditugu, tiranun aniletako batetik, hain barrenian egon, 25 gramuko CO2ko botilak ezin betetzera etzan ailatu. Ze hainbesteko presioakin volumen horiek murriztu egiten dira. Bigarren aldian bota nunean, beraka jarraitzen nun, bigarren aldiz bota nun beste 25 gramo, ja 50 nituen bularrean, eta puztu izan zen arren, hala eta guztiz ere ondoaka jarraitzen nun. Eta orduan ja pentsatzen hasi nintzen hori izan litekela amaiera, historia honen amaiera, eta nirearen amaiera. Beste guina banekien gainean izango zela, eta izan zen hori, azaldu orduko beste olatu zuri bat gainea erorizio omen zitzaian, eta nire plana hori zen, inpaktoa senti orduko, hau haitxi, eta segi nekana ize gutxi horrekin, o nekana izen bultza horrekin, lasai eta baretzen saiatu nire burua. Gero berandago etorri zen ja Francisco nire bila, ja etorri zen zuzenean nahi petxotik helduta gora igotzea, kamilara igozin, eta igo orduko beste olatu batek eman zigun eta hangin doa zen. Biok bueltaka. Eta zan ametxetan bezala, nuen ezarre ulertzen. Ikusten nuen hori, derrepente egan indola, derrepente talka egiten motoakin, eta gindoa zen baitxuraz olatu, berrosatu zen olatu baten gainean,
motorrarekin, eta motorrarekin talkatuz, derrepente airean, eta bueno, eta halako baten, parretan berriro galduaz, labadoran. Eta horri izan zen ja motorra eta dena galdu genituenean. Ja hor, pixka nozio galduanekan, eta nintzen gogoratzen, Jimmy Mitchell txapelduna etorri zenik niri erreskate egitena. Nire planaia zen izarrana egin, ekonomizatu nire energia guztiak eta parra zetorrenean hau haitxi. Eta horrela ure hartzeraino aldatu arte, baina gero aipatu zidan Jimmy Mitchelle, bidean topatu ziala flotatzen eta atera inin duela. Hogeita lauan Jesus jaio omentzan, Nazareten, baita ere. Eta garan ere, zentzu hortan loratu zen kimua esate omen du, hebreoz, esan nahi duela Nazare hitzak. Eta niretzako ez dakit, hainbeste fetxa kurioso izan da, oain arte ez eta hainbeste sinistu izan, baina oain bai benetan fetxa bereziak izango dela niretzako, niretzako jainku ez dakit 24an, eguzki ez dakit 21an, baina ni neu bai, 22an berriro jaionez. Noen sekretutxoa kontatuko dut, nire zalantza eta nire borroka internoa izan dut argitaratu ez, baina urrengo gunean uretaratu nintzen. Olatu pare bat hartzeko aukera izan nun. Argi dago, genuela inondik inoa ongi egin, baina nire erronka pertsonala zen, terapia txoke pixka behar nune bai, eta nire garbila ganau bertara bueltatzeko gogok eta grina ez dizkitela itzaldu eta hau konpondu bezain pronto, urrengo itxasaldin bertan izango naizela dudaik ez dakat. Teknologiak aurrera egiten dijoazti, sekulako iraultzai da sortzen olatu handien eta disiplina estremo guztietan eta mugak aidia bultzatzen ja limite fizikotatik harago. Horre danoi ematen nahi zaigu ze pentsatua. Bertan hainbat lehiatzaile bat zeuden sekulako eskarmentuekin, baina Nazare bezalako fenomenua ezagutzen ez dutenak. Non dago muga, ezta? Azkenean, gorputzak jasateko, olako estandak eta jasateko bere limitea dazka eta limite horietatik kanpo goaz. Leheno motorrakin hartzeko aukera bakarrik zena, oain ja igerian hartzen dugu. Oain igerian hartzen duguna, ja lehiatzeko oinarriak eo minimo horiek izaten nahi dira. Orduan, ez dakit, nik uste aurrera pausoiek pixkat handiegiak ezote dia nahi izaten sentsazio hori dakat. Baita ere ikusi dugu, nik ere hori eskarmentat sentitu dut lehenbiziko azalian. Eta izan da, botellatik tira eta txalekoa puztu ez nahikua, sakoneragatik. Gebaldi berian, nahiko ez puztutzean, galduta zoaz itxaso barrenea eta tinpano lehertuta aukitzean, ez dakizu nun dagoen urazala, orduan. Askotan pentsatzen dugu, oraindik beste botila bat badakat, segingo ez jolasean, eta egoera limite hortailatu eskeo, botila batekin ez dezu konponbideik. Beti pentsatu izan dugu botila batekin, olatu batetik irtetzeko nahikoa dela. Baina orain ikusten egia, bestelako egoeretan ere ez dela nahikoa, orduan horre dana ze pentsatu ez emateu.